ondo zeu? Ondo. Betiko zera izaten baita ez da, zuk zen nahiago, kopurua, kantitatea, Bai? edo kalitatea. Hanik argi irakot. Bai? Kalitatea, argi irakot, bai. Ni ere iritzi bereko naiz, ez? Bai. Dinot, horrela pasta kaja erraldoi bat, edo txiki bat, eta ez, ona, adibidez, edo norbaitekin oheratzen hasita. Bai. Ordu betez, hor, gora, bera, Bai? edo minutu bat. Ordu bete orduen. Datozela gure lehiakia, pasa garura! Eraitzakide, aiurtatzeko, egurretan, eta kalitatean ni jarriko dut, ez da? Gozako. Iraupena dago bitartean. Minutu txubet, edo aurretik daukun ordu ederra. Edo 150 lehiakide, edo horrelako 6 lehiakide. Epa! Nolabait! Kaxako pasta finenak etorri zeztu. Bai. Zondo, eraitz da lide, Gabon, eh? Gabon. Zer moduz? Oso ondo. Ondo eta ederki. Ba, horti gora, ez da? Bai. Ez da gutxia gorako. Ondo oso ondo, izan da, Ez da izan ondo. Oso ondo, ederki. Ederki. Eta bukatzerako bikain. Bikain, oida. Bueno, momentuz, datuak errepasatzen hasita. 8. saioa duzu gaurkoa. 1000-tik gora euro, ja. 1050 irabazi ditugu. Eta, bueno, sokat iran, ez da? Hortxe? Bai. Aurrera, atzera. Gaur aurrera. Tarteka aurrera egiten dugun bitartean ez da seinal. Oida. Daukagunarekin, eraitz, ze proiektu, eskuartean, diru horrekin, dira. Ezagit. Bide, zu asmori berritu, Bueno, bidaiatxoa hor dauken, ni bizikleta, mugikorren bat. Oraindik eta inbestetan telebistan bizikleta bat behar duzula errepikatuta, ez da iritsi? Bueno, eske bizikletakin batea beste hainbat gauza etortzen di burua eta orduan geroz eta gehi orduan eta hobeto. Bizikletarekin batera, adibidez? Ba, ez dakit, kotxe bat, aurrezten hasi. Ibilgailuak baita. Ibilgailuak, bai, ez behar die. Lidek behar ditu gurpilak. Korrika baita, baino, segun ze distantzia. Hori ja badakit, ez da? Hori ja badakit. Ba, korrika, bizikletaz, autoz, aurrera egin dela, gaurkoan ere, animo bikote eta zortean. Eskerrik Aiurreneko, gako hori izango da aurrera egin aldan moduen. Aldan moduen aurrera egin. Aldan moduen aurrera egin guposik. 5. saioa aiur, asko da, Makala, ez? Helburuak betetzen, eneko, dirutxu ebe bai, 1.100 euro. Eta zerrentzun dugu, Aramaion ja fan kluba. Eratuta dagoela zeueri jarraipen egiteko. Inguruen eta lagunak eta pozik, zuek ikusite hemen. Bai, hombre. Espero zuten alako arrakastarik eta, edo? Ez dakit nire ba. Gupez gauen espero. Badreia, zuek ere ez, Zein zen, zuen horrela aurre uspena, eneko? Bueno, apur bat ondo pasau eta... Eta etxera, gero, Hori, bai. Eta ondo pasatzen ari gara, baina begira ze maitzekin. Eta gero esan dugu, bat dirutxue lortuta, pentsatu beharko dela, oparitxu bat aiurra mumari bai. Bai. Mi luze fina, bera, Bai, pasta finek edo, hauzalo. Amuman guztuko ezer da? Estixea adibidez. Ze ona. Begira, kalitatea hor ere, Ondo. Ez diona amuma gozo egoteko. Gaur beste gauzatxo batzu jata okurri du. Ondo. Eneko baten bati, oparirik, miluzeko diruegaz, zeure buruari edo... Ba, nire burua jarrian. Ze intentzio gaur? Ba, niri guztako litzakit beste final bat jokatzia. Ondo. Eskatzen hasita. Bai, hori da. Ba, leku honenien zauzio, orduen, ongietorri, zuek. Eta gurean estreinakoz, Edurne eta Metx, Gabon, zer moduz? Gabon. Ondo. Urduri baina ondo. Edurne zu? Nondik zatoz? Aramaixotik. Bai. Txan. Flank klubak esan behar nuen. Fan klub berriak eratzen ari gira dagoeneko beraz. Ametzu? Oñatitik. Bikain. Leku derra. Kombinazio hona da, jaztan, Non egin dugu topo edo, bikote? Gazteizen, erizaintza ikasten gabitz bisok eta gelakideak. Zora garri. Zuen ikizen ikusten da. Burns Night Child. Begira, Bai. erizain mitiko bat. Bale, erizaintzaren ama. Hori, erizaintzaren ama. Lehenbiziko ikasturtean? Ez, bigarren. Bigarrengoan ja, hiriari ere neurri hartuta, beraz? Bai, bilima bai. Euskal filologiako ikasleek badute fama, erizaintzakoek ere parrandero zera badute edo? Eskas, baina bueno. Alanian ikendu zaiak eratxua behintzen. Euskal filologiakoak zaintzeko, ez da? Hori da. Hori. Bokaziotik pixka bat tira, eta gainontzean ikasketez gain, Edurne, denbora pasa, ze zaletasun ditugu? Txirrindularitza asko gustatzen jat. Errepidean? Errepidean. Zora garri. Geroz eta emakume gehiago ikusten dira errepidean txirrindularitzan. Oso ondo, dejan dizela. Bueno, ni ateratzen aizenean, urtean behin edizaten da, noski baina. Amestu berriz? Neuk euskal dantzak iten dut oinatin, eta aparte lagunak inegon. Han, ze izaten da ba?
festetan eta kastainolekin, ze dantza da hori? Korpusa. Hori da. Ateratzen zara hor taldean eta? Oingoz ez, baina lagunketan, dantzaixe lagunketan. Ari gara prestatzen noizbait korpusera datzeko, ezta? Claro, hori da. Migi luzen, zakua irabazizkero, Edurne? Bixo batera. Flores Nightingalen estatutua bisitatzera jun, Londresera. Wow. Bai. Bai, begira, Londonera bidaia egitea hori da asmoa. Bai. Hora, abiatuko gara hemen, eta ean nola heltzen gara. Hori da. Ados? Hori da. Edurne eta Mets, diru asko irabazi bidai horretara neude banunelako zeuekaz. Perfecto. Orduan, Gonbidatuta sartu. irurok joango gara, erdo. Ondo pasa, Ei, dirua badau, danontzat. Bueno, danontzat, Ei, mil luzeko zakuan, 32.000, 250 euro. Eta koktel hau borobiltzeko publikoa, azte publikoa. Ondarru, ongetorri, apazuek! Zubizar herri ikastolako lagunak. Leku gitxi egongo die, ondarru baina derraurik. Boa. Eraitz lide aiurreneko prest, aukera Edurnek eta Metxek egingo dute, orduen, zeuentza zer, bikote? Fotokumeak. Erto, eraitz eta lidentzat, Triboren berbak. Triboren berbak. Ikusi makusi, aiur eta enek hori, bikain. Ba, eraitz eta lide, zen nahi zuia izan handitan? Handiagotan. Hombre, kazetari bestela nik uste naiz, hola, bai. Eta bizikleta baten jabe aldela. Baita. Eraitz? Zoriontsu naizen bitarten, edozein gauza. Ondo, behitu. Zuk? Astronauta da? Bai, ia, handitan. Handitan? Hori da, alegin du. Handitan, bale. Nik enfermera, bai. Bai. Eraitz eta lide, lanbideak, tribalen berbetan. Bala tortabla. Denpora. Zuhiltzailea, eraitz. Amatatzaia, Arotza. herrientxa, Zuhiltzailea. Amatatzaia, Arotza. zurgina, Zapataria. oskigilea, Alkatea. auzapeza, Arakina. bolanjerra, Zuhiltzailea. amatatzaia, Arotza. zurgina, Zapataria. oskigilea, Alkatea. auzapeza, Arakina. herrientxa, Zuhiltzailea. amatatzaia, Arotza. zurgina, Zapataria. oskigilea, Alkatea. auzapeza, Arakina. buxerra, Okina. bolanjerra, Sendagilea. herrientxa, Zuhiltzailea. amatatzaia, Arotza. zurgina, Zapataria. oskigilea, Alkatea. auzapeza, Arakina. buxerra, Okina. bolanjerra, Sendagilea. bedezia, Irakaslea. herrientxa. Emozioa, tentsioa nagusi. Ondo. Eta puntuak nagusi, lehenbiziko honetan, bikain. Ados. Aiur eta eneko, harimen gaua, gau beltza. Ospatzeko iturarik bai, Aramaio eta? Ez. Bueno, bai, Aramaixon bai, nik behintzatez. Bale. Nik partikularki ez, bai. aiurzuk bai. Itxen da, bai, eso ze... Antxirriztatik jetxierak, eta izango da zerbait. Erne elementu, Kandelakan. Ilargia edabe magikoa, ilarria, udazkena, mozorroa, argi zuzia, kalabaza, eta gaztaina. Animo, demoraiur, mozorroa. 3. Ilarria. Hiru. Kalabaza. 8. Edabe magikoa. 2. Gaztaina. 8. Ilargia. 1. Argi zuzia. 6. Udazkena. 4. Mozorroa. 5. Ilarria. 3. Eta kalabaza. Ederto. Zer, hau. Epa. Bakierak gaina ikusten ari gara, danak aiurreneko beste un punto Bikain. zazue. Edurne eta Mets beste horrek egin beharko dugu. Gutxien. A ver. Beste un puntutxu edo, ja? Txirritatxo baten fana da. Bai. Bai, bere alera gutxiko digu. Oinak, hitzak, bertsoa, Edurne Amets hau. Edurne zeu hasita. Bada mutil bat, Amezketarra. izenez jokin, Ezaguna. Euskal Herriko pilota, Sale. guztientzat, Ezaguna. frontoian eta kantxatik, Kampo. bietan da, Ezaguna.
Beste 80 urtean Ere, gogoratuko. Duguna. Bueno, Bueno, tripoto bat. foto iruko itza, Poto. Ondo. Poto, tripoto. Gustagon? Amets, Ja. bai. Hementxe... Bueno, biakatx. Biakatx Beste bakarrik. fotorekin, noski. Ondo. 60 puntu bikate. Eta hoiki. Fotoka poto bat, Bai, puntu batzuk ere zartu dira, eta zendenak. Eraiz lide, gu pozik. Eta zuekin mintziotan ikustean. Baita. Are gehiago, aiurreneko bezaldean. Guazen ba, lehenbiziko errondara. Denbora. Bai? Janaria. Tomatiak. Berdura, fruta, zagarrak, makatzak. Bigarrena. Bigarna. Kantzauta, nekauta, gaixo, aspertuta. Bueno, non gaude? Ez gabitza gaizi, baina non dago? Ospitalien zain. Bueno, Ospitalian, non? itxaron gelan, ospitaleko itxaron gelan. Sekretarixie. Hirugarrena barkatu bien artean? Zerabil. Ondo? Animalixie. Zein, Oiuei jaten emu. bai, Oiuei. bai. Bata olioa eta bestea? Baserritarra. Bai, oso ondo. Ia lehenengo kuez. Hau, Ze beste? tresna da? Tresna bat. Tresna bat. Ez. Jateko arbolaia moztu. Apilekuek zerbatana bat. Ja, uste dut bai. Bai. Zerbatana ikusi da zia zerbatara ez otearen Bai. joan, edo zerbatana eizatzeko, dardoak eta jaurti eta... Ba, bakarra. Ez da zer pasaten, hogeina No. puntu. Publikoko bat, lasaitzeko, lasaigarri bat. Bo, edo Baten handik bat. ona, kontuz, Bo, edo handik ona. Ondarrutarra kasta dago hemen, Bigarren erronda, aiurro eta eneko. Edurne eta Amets bestaldean. Bota proposamenak adoz. Ozen, denbora. Kaja. hartu. Armairua ireki, armairua itxi. Zer da? Janari xarmairutik atera. Izoskia, Laba sartu. izoskia Ez da ireki. laba. Labatik atera. Labea, janaria labatik atara. Zer da? Ez da labe. Mikroondastetik atera. Bai, mikrondasa. Mikrougin Eta labea. zer gertatu da? Zua, R. R, bai. Arrautza. R, laste. Nahikoa. Bai, Kaja. borobila. Karratua. Maia. Bueno. Bertxotan. Plaza. Bai. Plaza... Herriko plaza. Bai, oso ondo. Zer Zer plaza, represenantza? Bai, Aitona, Amona. Amona. Eta Ioba. Eta? Eta Aitona txakurra. paga emun. Ez. Bai. Paga eman. Aitonak Iobari paga eman. Ondo. Amonak, bai, aipatu. Ze Amona Certo. ere. Ondo. Ondo. Amonaren eskupekoa. Bai, emoten dau. Amumak, pagie. Bai, ez da? esamen bai. Bai, oixegan. Hobe du. Ez dela. Danak zubeko esan da, 60 puntu. Hobe du eskupekoa eman, bestela hemen ez dago maitasunik, ez da? Badau. Bai. Amumak, Edurne Amets. errezako, ye. Eta Bai. ingintzioak, zesanik ez. Hartu lekua, eraiz eta lide bestaldean. Ja ba, veteranoek laguntzen duten. Italdeak prest. Depora. Lurren kaja bat, txalupa bat, altuera, eskilarak igo, eskila... Alfombra. Bai. Aizkolari, Bai. Aizkolarik, zuaitze aizkolani. Bai, oso no. Eta hirugarrena, demora dago, Taberna baten, Izozki batin, izozki gile eta izozki... saldu eta jan. Non gaude? Erosi, izozki bat erosi, izozki dendan. Bai, eta bat da... Saltzaile eta beste eroslea. Eta, Noski, ze zapore. Vainilla. Oso, ondo. Vanilla. Vanilla! Ez dut aipatu dudala noiz bai, baina uda honetako edo pasaden udako deskurrimendua pistakioa, Bai, Oso ona, Esan zen duen. Ona, Probatu datorrenean, ja. Danak. Ora, 60 puntu. Gozo. Anitu. Orain, 20 urteko zazpiki bat. Duela 20 urteko? Bai, zirako miluzekue, zan vainilla, Bai? eta euskeraz zan izozki lekatxoa. Lekatxoa, ja. Baina. Baina, Vainilla lekatxoa.
Eskarrak hobetu dugun, gero badator beste zazpiki bat, Den ez dugu konpondu Eskarrak hobetu dugun, bestak beste eroglio ezagutzen dugulako, eta eroglio sartu da gure bizitzetan. Dorrek esan nahi du, bihotza beteta daukagula. Eraitz eta Lide, asmatzeko prest danak? Bai. Lehenengo eroglifikoa denpora. Elizan ikusi dugu. Organoan. Organoa. Bai. Organak jarretxo ikusten dugu, eta eta organoa. Osando, ederto. Ze instrumentua. Zederra. Alanta. Zederra. Eraitz Lide, bigarrena denpora. Zein da neska horren abizena? Michelena. Bikain! Bi nota, Txege Beharra ikusten dugu, podium horretan lehenengo postuan, Michelena da. Michelena, osando? Hace irautza, eroglifikotan, En puntu, bigote, revolución. Hori, fidelera joan zaite. Gareztik iko zauen argentino. Revolución. Ondo. Aiurreteneko, iraultza egiteko prest? Ze nivela, Ia zuenak, denpora. Ezagunak dauzkat. Nor da? Ni idea. Benetan? Idea ipez. Zemat? Lau. Venga. Laurak. Idea ipez. Ezagunak dauzkat. Lagunak. Ez? Ez dakigun hortan hau benetan? Langile, laureziko. Jaule. Celine Dion. Celine Dion, ez dakigun hortan, Heart Will Go On. Bai. Titaniceko Baby bat. think twice. Laudion. Pena bat. Laudion. Ezagunak Laudion. Ai. Ia bigarrena, hau bai. Bigarrena denpora. Zerbait esan behar diot. Txirritari. Txirrita. Txistorra. Ez, txistorra ez. Chorizo. Bai? Txirri eta txoriri. Ez, irakurri. Txirrita txori. Ondo. Bai. Txirrita txorizoa. Eta ikusten dugu, txorizoari zoak kendu behar diogula. Eragiketa egin da, txirrita txori esan behar diogu zer. Oso Txirrita ondo. txori esatekorik. Makina bat. Oso ondo. Ondo. Batrupean berroita puntu. Edurne Kamets, ze moduz? Ondo. Prest. Bai. Prest. Ondo. Ber. Ia lehenengue, denpora. Zer erosi du? Irakurri. Galtza parea. Bai. Ondo. Goian gatza ikusten dugu, gatza silabaka banatuta eta ele bat erdizen galtza eta bare hori, B eta P aldaketa eginda, parea, galtza parea. Oso ondo. Erto. Bigarrena, denpora. Zuzara nire. Bai? Italia. Laburdura behar dugu. Italiako nazioarteko kodea. Bai? Zenbat? Baita. Ita Bita punta. punta. Ita. Bita. Punta ez, zer da? Ita ikatza. Bita. Bita. Zer da? Punta ez? Bita ikatza. Ikatza ez? Ai! Arkatzaren mina. Bi it, Italiako nazioarteko kodea, eta A, mina, vitamina. Bueno, vitamina batzu baditugu, ezta? Bai. Puntuak ere bai, 50. Eta ipatu berri duzu idazki zazpiki historiko bat, ezta? Hau da, pixkanaka historia egiten ari den zazpiki bat. Zea, ipatu izan dugun noiz, eta berriz ere agertzen ari da. Lankide bati duela hilabete batzuk gertatu baitzaion. Ez zuzendu, Burokrazia kontuak tarteko eta hemen eragiketak egiten ari dela, pendientes de justificar, justifikatzeko belarritakoak. Eta hortxe, aipamena eginda gero ere, Gipuzkoako Futbol Federazioko Novanet aplikazioan, agertu da berriz ere. Hementxe pendientes eta bar, belarritako kontuak. Bai, ondo. Ja, xalatu da bada, ez da? Bai, ondo. Ez esango dugu, ez zuzendu beraz. Ez zuzendu, venga, utzi. Eskerrik asko bidaltzea. Belarriko batzu egiatu zundo. Bai. Itxi batzuk, ez da? Bai. Belarritako modura, komodintxo bat. Ondo. Bai. Laguntzen du horrek, Lehenbiziko eskua, bazen. Goizean jeiki eta... Nortzu dira argazki honetan agertzen direnak? Gorillaz, Girls, Guerrilla Girls, GGG... Guerrilla Girls. Hau batez. Oso ondo. Bokala? A. Eta entzun? And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you
Ze filmetan agertzen da Simon & Garfunkelen abesti hau? Kramer vs. Kramer, graduatua, Serpiko edo Brianen bizitza. Brianen bizitza. Always look out. Bai? Kramer versus Kramer. Bigarren errebotea. Serpiko. Epa, graduatua Dustin Hoffman. Bai, Bokalik ez beraz. kalik ez. Eta hirugarren errondara. Ai, mantzuta matala bie. Ah, Pelikule berdinen. Kontuz. Kontuz, Mira. Ia. Ze itsasugaztunek dituzte belarriak ikusgarri. Itsastxakurrek, itsasleoiek, baleek, mortxek. Belarriak. Mortxa. Itxastxakurra. Itxasleoia. Beira. Eta belarritakoak. Bokala? Esaterako. Aurrera ingo dugu. Eraitz eta lide entzun. Entzun ondo, edo pentsatu ondo, zein da Fermin Muguruzaren zenbakia abesti honetan. 19 gehi 100, 25, 54, 46, 49.00. Laroita meretzi. FM hori ere bazen, baina abesti honetan. 54, 56. 54, 46, was my number, eta bar. Bokala? Eta? Askatu, bai. Guazen! Esan? Tanke bat topatu dut neure kafesnean. Ez, ondo esan. Tanke bat Topatu dut, nebre kafesnean. Hola, bai. Venga, toma binau batzuek. Ze, abesti surrealista zoragarria da nahu, Aiurreneko, bigarren eskua. Badator udazkena. Zein ez da John Steinbeck idazlearen obra? Saguak eta gizonak 1984. Iraren matxa edengo ekialdean. 1984. Oso ondo, hor guelena. Hala? Entzun, Aiurreneko aurrera. Marijaia bera, gure marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusira. Marijaia bera, gure marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusira. Ba, kantuan nahin bat abeslarik parte hartzen dute, nok ez du abesten, badator Marijaia kantuan. Gorka Sarriegi, Sorotan Beleko abeslaria, Lesardi, Maixa Teixiar, Mikel Urdangarin. Mikel Urdangarin? Oso ondo. Lastima. Bertxio bat edo. Bokala meze. Aiurreneko aurrera. Ze koloretakoa da Tailandiako banderaren erdiko marra? Zuria, berdea, gorria, urdina. Urdina. Oso ondo. Eta beste bokal bat. Aurrera egiteko beste kantu bat, entzuna di. Legedi berriak idatziko ditu. Zer esan du? Behintzat irakur ditzazun biluzten ezenetan. Bueno. Zeitz tapatu dugu izaren abesti honetan, paperetan, azaletan, bizikletan, gutunetan. Piloa gustatzen jata, baina ez nau ziur. Abestu, nahi baduzu? Azaletan. Noski. Zaletan. Bide bat ez, haze bertxioa egin ganean. Beitu. Duela pare bat urteko gabonetan, zago ondo guk ezatea, baina. Izarok ez du esan momentuz, pero guk esango dugu. Ai, gustau izaion. Esan behar du, horren aurren ezin zageratu izilik. Objetioa, boka. Eta askatu dezakegu. Bai, Aiurreneko esan? Posto bat pausatu da nire buru gainean. Bai, Ze poetikoa, ez da? Ondo! Bigarren komodina. Oso ondo. Ez daude, barkatzeko bizilagunak, Edurne amets, beste hainbeste egin beharko dugu. Bai. Goazen, hirugarren eskoaren bila. Liskarra hautematen da. Zenbat punta ditu askatasunaren estatuaren koroak? 5, 6, 7, 9. 5. 6.
Zazpi. Hala ditu. Egon zinen ikusten? Bai, pasa ginen, paretik, ferrian eta, bueno, ondo baina, pelikuletan zeragoa. Bai, ikusen nahi dute, Joango gara. Bai. Zikonduten gara nien. Hori. Zein abeslari kantatzen du abesti honen jatorrizko bertsioa? Madonnak, Michael Jacksonek, Patti Smithek, edo Princek. Patti Smith. Oso ondo. Bokala? Eta aurrera? Ze hiritakoa da, argazki hau, Brujas, Venezia, Brusela, Amsterdam. Amsterdam. Lerto. Izan ziteken edo zein, ez? Bai, egia. Bokala? Eta, saiatu edo, urrengo rondara? Bai. Goazen ba, entzun? Iruñean gertatu zen gauza bat kontatuko dizuet. Iruñean gertatu zen gauza bat kontatuko dizuet. Buah, maravilla. Mitoa. Gure krasa, ez geneukan berba hori, baina... 90ko hamarkadan gaztetxo zela ezagun egin zen. Nor? Pello Reparaz, Alex Ubago, Bitxo Raiape, Gorka Urbizu. Alex Ubago. Beste crash bat. Muero por... Bitxor Aiape. Bilboa Bazko num. Adibidez. Lerto. Okala? I. Eta haze aukera, Komoina lortzeko, liskarra hautematen da, esan da. Saiatu nahi? Ez? Ez? Bai. Adarkatzen bati eta norbaitek tokia kendu. Nio. Bueno. Eurena amets. Bosgarren erronda, zuena daukera. Zein herrialdetakoa zen Medici familia? Italia, Austria, Suiza, Frantzia. Italia. Euskera ere. Oso ondo. Eta eskatu ingu. Bokala? Falta? Batzuk autorik ez dute eta ezin asmatu noski. Edurne amets? Aparkatzen hasi eta norbaitek tokia kendu. Hori. Bai, Erto, komodina! Hau letra barik jakindot. Bai, ez da. Marka gaiuetarako azirurun dagoiz damar puntu. Gamiria Lazkaon, Aramaio irurun dagoiz biko madin. Aramaio Miati irurun dagoiz damarretako madina. Arna sartuko dugu, sakon, dana dukago erabakitzeko markagailuetan berdinketak. Zein da zuzena? Eraitz, Lide, ez dago kasita. Lehenengo errondan. Euskal emakume ilustratzaileak dira. Uxue Alberdi, Malen Pazos, Jone Bengoa, Arrate Rodríguez, Lizar Begoña, Uxue Berezi Artua, Estefania Etxebeste, Miren Asiain Lora, Bea Aparicio, Izarne Zelaia, Irkaitz Perez Ilzarbe. Malen Pazos. Bai, mutriko arra. Aiurreneko? Bea Aparicio. Bilbotarra. Edurne amets? Uxue Berezi Artua. Berexi, ez izenez, ezagutua. Arrate Rodríguez. Eiderren aizpa. Oso ondo. Aiurreneko? Komodina. Bi dituzu eta. Jone Bengoa, ilustratzaile eta humoregilea. Miren Asiain Lora. Ondo. Izarne Zelaia. Bertxotan ere aritua. Aiurreneko? Komodina. Oso ondo. Bikain erabilita. Irkaitzi, ezkerren da berroita marpuntua aiurretaneko. Bigarren erronda, aiurreneko. Fikziozko neba arrebak dira.
Drake eta Josh, Asterix eta Obelix, Zack eta Cody, Phineas eta Ferb, Lilo eta Stitch, Lur eta Mitch, Tom eta Jerry, Max eta Ruby, Maya eta Miguel, Liv eta Maddie, Charlie eta Lola. Phineas eta Ferb. Bai. Zack eta Cody. Disney Channel. Liv eta Maddie. Kate berean jarraituta. Lur eta Amets. Eta euren abenturak. Drake eta Josh. Max eta Ruby. Untxia nahi arrebak, bai? Charlie eta Lola. Azken erantzun zuzena? Eta Komodina. Maya eta Miguel, 150 puntu. Urrezko komoinari esker. Eta hirugarren erronda, erabaki horra izango da. Harridura adierazteko esapideak euskaltzaindiaren arabera. Arranotan de Montre, Joe, de Dio, Katxiporreta, Joño, Mila de Abru, Iño, Aiba, Futxo, Afede. De Montre. De Dio. De Dio. Aiba. Mila de Abru. Joño. Kontxoren sinonimo. Katxiporreta. Hori porrotxek, euskaltzaindiak baino. Arranotan. Zuzen? Danari jarri, handi Durangan abotsa? Arranotan. Arranotan. Joño, Mila de Abru. Bai, egia, Eraitz Libe. Iño. Iño. Hori ere ondo legoke, bai? Edurne eta Amets, gauza bat esango dizuet. Bi ez dira zuzenak, bat bai. Asmatuta zeuek aurrera. Bestela, Eraitz eta Lideren txanda izango litzateke. Eurek asmatuta berdinketa bat egongo litzateke. Orduan zeuen eskutan dana, Edurne eta Amets. Afede. Ez ba? Ez da zuzena. Eraitz eta Lide bat eta bat. Edo berdinketa eta bizia. Edo agur. Futxo. Bai! Epa berroita puntu! Eta adi! Hau gertatu zaigu eta 180 puntu bildu dituzte Eraitz eta Lide, Aiurreneko 550, Edurne Amets 180 eta berdinketa. Jaun Andreok, berdinketa ba, honen bestez, desenpatera egingo dugu. Bide batez, ikasturte honetan estreinakoz, behon deizuela, bi taldeoi. Eraitz eta Lide, Edurne eta Amets, bi taldeak aurrez aurre hariko zarete. Galderak egiten hasiko gara txandaka, bi taldeek zuzen erantzunez gero aurrera, bi taldeek kale eginez gero aurrera, bate kale egin besteak zuzen erantzun, zuzen erantzun duena pasako litzateke aurrera. Animo beraz? Sorte hon, Lideraitz. Ze kolore ditu Albaniako banderak? Beltza eta? Horia. Ez da zuzena, gorria da. Edurne eta Amets. Ze kolore ditu Poloniako banderak? Zuria eta? Gorria. Zuzena da? Aurrera! Hori zuzena da ba! Honen bestez! Edurne eta Amets aurrera, txalo bat, tentsioa bizat baretzea dela denei. Bai. Eta batez be. Ze txalo, Eraitz Lide hau partue! Zortzi zaio! 1050
euro. Batez be, ze izan da ederrena, eraitz eta lide, zuei galdera, ze izan da ederrena, eta erantzunan neuk, zuen ederrena ze izan da, zeuen irribarre eta zeuen jarrera. Prestutasuna. Ze lehiakide bikainak izan zareten. Eraitz lide, ze moduz, miluzen? Superrondo. Emozionauta, baltenakin, baina oso guzti biligea eta eskerrak zuei eta danoi eta... Eta ez dira gutxi noski, 8 saio. Hoi da. Utxune utziko dute hauek platoan, Benetan, oso ondo pasatu guzuekin, oso fin aritu zarete. Espero, irabazitako 1.050 euroiek behar bezala inbertituko dituzuela. Ba, gustukoena, zein izan da? Jo, Ez dakit danak, orokorren, ez da, lehia eta jundia, gardun, danak. Bai. Ondo, eraitz eta lide. Eskerrik asko. Mila esker. Ba, eraitz eta lide, bihotzekoak behar bezala despeituta. Aurrera, aiurreneko, lasai zineten zuek, ez da? Zer ditu zait, keinu bat aiur ja sokatirara abiatzeko? Zer den, Zer den, animalia zer den, Erasurako prest. Edurne amets, Gabon, ongi etorri miluzera. Orain, izerdiak eta ja pasaten? Sorpresa, eharra, ondo, ondo. Bora Polonia eta... Gora. Igual, bidaia Londresera biharrean Polonia aldatu bihar, Kontuz, bueno, horretarako aurrena imarra finala jokatu. Sokatira gaindituta. Zuek erantzuten lehenak, ozen eta argi, mesedez, hartu lekua, eta guazen, sokatira. Denbora, zein euskal lurraldetan dago Bertizko jaurerria? Nafarroa. Nafarroan dago. Norena da Rigoletto opera. Bonarroti. Berdirena eta zenbat soka ditu ohiko biolinak? 5. 4 ditu. Zenbat da 174 erdia? 87. Zuzen. Ze film generoren subgeneroa da slasherra? Komedia. Beldurrezkoena. Zeri eragiten dio errakitismoa gaixotasunak? Azurrak. Ezurrei, ondo. Zenbat hidrogeno atomo ditu ur molekula batek? 2. 2. Eta zein fruitu barietate da merlota? Melokotoia. Matxa, zein da Indonesiako hiriburua? Jaipur. Jakarta, nork patentatu zuen telefonoa? Marie Curie. Graham Bellek, zein liburu denda, kantina eta argitaletxe dago Iruñeko kale nagusian? Paso. Katakrak, zein da euskarazko izen luzena duen euskal hiriburua? Gasteiz. Donibane Garazi, zein idazlerena da Jan Eire Eleberria? Fronterena. Edurne Kamets! Sentsazio asko izan diegu baterako. Bai. Sobra. Zer moduz? Ondo. Estreinue, miluzen? Uste gebena baino gehiago. Bai. Eta bintzat elburu txubet eta met. Bai. Denengo elburu dalako etorri ikusi hau ya. Hori. Urrengo miluzen edurne beste aukera bat. Indartu etorriko zari seguru. Bai. Hau pasuet! Ondo, aiurreta eneko indartxo etorri garata. Itxurez, bai. Bai, ez da, besteak desempatean, tensio hau eta beste, hauek atxeden hartu. Programa oso nahi, Nibe, benetan, egonera, Bai, hauen behinzo, Ez genuen ezer jokoa, baina, bizilagunak egiten jokoa. Baina... Zuek aurrera, finaleko ataria mertan, zakua parez pare dugula, Erne, gaur, miluzen jokoan, 32.000 eta 50 euro. Eta zubi bat bada famatua ondarrun, eta esango du baten batek, kalatra bata. Ez. Zubi zahar ikastola da. Bertatik etorri betezko ikasleak. Atorra dena. Etxeko deialdia gurekin bat egiteko. Klin, iritsia momentua. Bazara azuke azali, Gazia nahiago nik, Niretzat. Bai, berdizin joie. Asmakizun osona, gizakiek egin dutolan asmakizun osonak historian zehar. Hau ez da txarra. Krista aurretik, 2005 urtin ja ezagutzen zen. Pentsa, Bai. Ginea berrian du jatorria gero handik India eta Txinara eta zabaldu zen. Zerrori bargatu? Azukari, Azukar. Azukar! Bai. Moreno. Bazarete? Bazarete zale? Aiurretaneko? Bai. Nik ez dixet noixa. Ondo. Amaman moduen. Hori, berari oparitan emateko?
Bueno, estiak ere badauka azukrea, gainera orain fokua jarrita dago, elikagai batzuk badutelako, bueno, azukera hori botata gainera eta bai, da kontua izan behar da, eta... Gehitxo hartzea zaitako. Bai, ez da una osasunerako bez, dentistentzat bai, baina osasunerako bez. Euren osasunerako, Aiurreteneko, ia galdera, ondo ulertzen dugun. 100 mililitrotatik 10 gramo azukre edo gehiago dituzten edariak dira. Hau da, ohiko lata txiki bakoitzean, gitxienez, koilara kada handi bat edo erdi azukre egongo litzateke. Bai? Aiurretaneko hau. 100 mililitrotatik 10 gramo azukre edo gehiago dituzte. Denpora. Coca-Colak, bai edo ez? Bai. Aquariusek? Bai. Sprite? Bai. Fanta laranja? Bai. 7-Up? Bai. Pero kenduko batero. Pepsi? Fijo. Honek igual ez, Hor kompetentzia. Don Simon laranja zukua? Barri traicionero. Honek, muten da bezetz, baina. Kas limoia? Bai. Red Bull? Honek ustot igual gaixen. Edo igual honek ez. Bueno, horrezuna. Jarri baietz eta kenduko dizu hau gero. Schweppes tonikak? Honek ez. Jarri baietzin beste. Bueno. Minutz mail zagarrak? Hau ez da izan. Zagarrak ez. Ba, jarri ez etzien. Egia estatu egingo dugu. Zazpiekak? Aquariusa nik aldatu nuen. Hone bixe pasa bingo, Aquariusa. Tonika be bai, Bai. Tonika nikan nonde ikustet. Vale. Ba, asko kendu da. 7-Up igual. Fanta igual. Nik Eta besteren bat. kendu Pepsi lehen esan dut, kompetentzia reatik. Da igual holan. Igual Coca-Colak aldatu inda, bai. Bi akatz bakarrik. Ole. Ze aldaketa honak? Bai. Aldatuko... Laranja zukua igual. Traicionero izen lehikela eta Red Bull. Hau. Ez, Don Simon izango da. Red Bulla... Aldatuko iru. Iru? Ba ez, Pepsi gabingo bat. Lau akatz? Zeintzuk. Red Bull eta laranja zukua. Eta aldatu ez duenak. Sprite eta Coca-Cola emun. Eta denpora. Tonika beste galdien ondo hauen. Aiurreteneko. Bueno. Hauetako biren enpresak 1940ko hamarkadan sortu ziren denpora. Ez da, igual Pepsi jabeto. Coca-Cola lehen haukoa da. Pepsi tipo... Gerra hostin eta igual itzeko... Eta kas. Fanta laranja igual. Bueno, kas. Gazteiztarraka. Bueno, fabriki bain. Aiurreneko hobetzen joan gara, Baina... Eskapen jakor. Gazi gozo, nola bai. Ba, bueno, ez gake jauko. Coca-Cola baiezko ere muan. Bai, 100 mililitroko 10,6 azukre gramo baititu. Badauzelako bideo batzuk ikusten den edaria eta azukreko eskorrak zematzetako bakoitzak. Bai. Ezezko eremuan Aquarius. Honek 4,4 gramo ditu. 100 mililitroko. Red Bull, baiezko eremuan. Zalantza izan dugu, baina hau da bai. Zerrendan gehien dituena, 11 baititu. Don Simon laranja zukua. Ba... Ondo hori zineten. Itxuraz, laranja eta zukua eta 100 mililitroko 10 gramo ditu, hain justu. Erne beraz honekin. Pepsi, ezezko eremuan. Coca-Colaren arerio nagusia noski. Coca-Colak 10,6 dituen lekuan, Pepsik 4,6 ditu. 6 gramo gutxiago, aldea da. Fanta laranja ezezko eremuan. Hau gozoenetako izango da edateko, baina 5 gramo inguru ditu. Ezezko eremuan 7-Up. Gramo bat gutxiago honek. Minute Maid sagarra.
Minute Maid, bueno, hainbat zaporetan, edan bailiteke, sagarrarenak zehazki 10,1 gramo azukra ditu. Hau egaldizetan demoten da. Bai, ezta? Bai, tomati hartuko turrengoen. Esperientzia pixka bat goxatzeko, nola bait, belaunetako mina eta... Bai, ya está. Bueno, igual honekin ura ya. Tonika, ya está. Zeps tonika? Bueno, aldatu egin dugu, zalantzak. Benekok esan du, amaieran. Nik esan ikusten, baina denporia gutxi Hori ondo genkan egon da, eta lehen, azkarrin edo. jauzeu zalatzearen eta... Bueno, Baiezko ere muan? Hain zuzen, 3 hauek ez ezkoan behar genituen, tonikak 2 eta 4 gramo artean ditu, kas limoiak 4,3 gramo, Spriteek 4,4 inguru. Hegoaldean, kontuz, iparraldean, 7,9 gramo. Batetik bestera aldea dago. Aiurretaneko 400 euro, momentuz, eskuratuta, 1.500 orokorrien zuek, baina ia 400 euro horiek 1.000 bihurtzen badira, horretarako urrezko galderaren erantzun bikoitz zuzena beharko genuke. 1940ko hamarkadara joan gara, eta hamarkada horretan sortu ziren bi Igual bat. enpresak. Zeintzuk diren, jakin nahi dugu. Gasteizen, sortutako freskagarria. Kash, limoia. casi nada más. Kash naranja, esaten zuen barandiaranek. Abai? Bai, ikusi duten dokumental zoragarri bat, da bere bizio bakarra zan, asteburutan da Kash naranja. Begira. Digo gogan dut, Ander Lipus ikustera joan, aulki guztiak kasekoak, eta esaten dugu, eskerrik asko, koordinadora, abertzale, sozialistari, aulkiak guztiagatik. Makina da, tipua. Ba, Kash, limoia. Ese, hau da oskatzen. Zuzena da? Fantazia eta minutua izagarra behar dituen, hau batzuek! Baina bikain, aiureneko gaur ere saio bikaina jokatuta. Erne, 1.500 euro zuna dira, baita txalo zaparra dago ere, animo! Eta, etxetuek, zebeka itxik, Opa. azukrearekin, azukera barik. Hori gu jarriko dugu. Baita zaituztegu, musu bat! Pro!